Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri herriz herrira. Gaurkoan Nafarroa iparraldean dagoen Zaraitzu ibarrera etorri gara, zehatz-mehatz Otxagira. Herri honek 230 biztanle ditu eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu ea pandemiak herriko bizitzan zen nolako eragin izan duen ezagutzeko. Besterik gabe, has gaitezen Otxagi ezagutzen. Kaixo Itziar! Egunon! Zer moduz, Pablo? Oso ondo, eta zu, mila esker zure denbora eskaintzeagatik. Ez da zer. Zera Itziar, hemen geratu gara, baina ez dakit nora ekarri gaituzun, kontatu pixka bat, edo? Baina, bueno, hau Otxagabia da, zue herria, eta horko hori osasun zentroa da. Zure lantokia, ez da? Bai, hemen egiten dut lan, bueno, hemen eta gero beste Ibarreko beste zentro batzuetan ere. Bai, Ba, erakutsi pixka bat zure lantokia, edo zer dutzen zaizu? Bai. Zenbat pertsona zaudete hemen lan egiten Otxagiko osasun zentroan? A ber, zentro bakoitzean mediku bat eta erizan bat dago. Erizaina zu zara? Bai. Bueno, ni sustituzioak egiten ditut, así que badago beste pasa. Mila esker. Bai? Ba, begira, hau da osasun zentroa, hemen itxaron gela dago. Orain, aurki gutxi jarri ditugu, distantzia kontuarengatik eta distantzeko kontuak mantentzeko. Eta hori dira bi kontsultak, medikoaren kontsulta eta erizainaren kontsulta. Bueno, erizainak orain okupatuta dago, así que, bueno, utziko jo. Ez dugu lan betiko, bai. egiten, hori da. Eta listo, hau da. Hau da zure eguneroko lantokia, orduan? Bai, hau da. Non lan egiten duzu bulegorik aldaukazu zu Itziar edo? Ni erizainaren kontsulta nago, normalean, bai. Eta lan asko dukitzen ari zarete azken aldian edo COVID-aren? Bueno, hemen beti izan da, bueno, pues lana, bai, domizilio asko daukagu, ze, bueno, Pireneoko jendia, egia da, biztanleria zahartuta dagoela, orduan domizilioetara asko joaten gara. Otxagin bakarrik lan egiten duzu edo beste herrietan zehar ere mugitzen zarete? Ibar osoan, bai. Hemen Otxagabian, bai Ezkarozen, eta, bueno, gero Nagaskoitzeko herrietan baitare. Ez zarete aspertuko, ezta? Ez gara aspertuko. Oso ongi mantentzen dugu guztia, bai. Zera Itziar, guazen plazara pixka bat, hitz egiten jarraitzen dugu? Bai, ondo. Gel pixka bat emango dut. Oso ongi, nire baitere. Eta Itziar zer da? Otxagiko plaza nagusia, suposatzen dut? Bai, hau da plaza nagusia. Bueno, hemen elkartzen gara asko, ikusten duzu parkia dukagula. Eta, bueno, txikiekin eta egia da asko... Txikiak eta helduak tabernan, ez da? Txikiak eta helduak. Bueno, eta ez hain helduak. Bai, oso plan hona dukagu plazatan. Eta gaine eguzki ematen ditu. Bai, gaur egun hona eduki dugu. Bai. Zeba, hemen eseriko gara, Itziar, azteko pixka bat hitz egiten edo? Bai, primeran. Ondo iruditzen zaizu? Bai. Esertzen gara hemen, ba? Dezun tokian. Vale, perfecto. Hau, bai. Bueno. Bueno, Itziar, orain ja eserita gaudela, plazain polito honetan, konta ezazu pixka bat, bueno, jakingo duzun bezala, herriz herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietako bizitzan zer nolako eragina izan duen, ezta? Beraz, Otxagin gaur de gaur, eta hori nahi dut pixka bat kontatzea, ea pandemiak zer nolako eragina izan duen Otxagiko bizitzan. Bueno, bai, zerbait aldatu da, bai,
igual badago jendea, hemen etxea daukadana eta asteburuetan etortzen zena, eta orain gelditu dela astean zehar baita ere hemen bizitzen, ez? Jende hau askok jubilatuak daude, claro, beste jendeak Iruñean egiten dute lan eta han bizi behar dira, baina egia da, bai nabarmendu dela asteburuetan jende pila bat etortzen dela, bai, plaza hau justo gainezka jartzen da eta jende baina mordoa, etortzen da. Baina herrian etxea daukan jendea edo kanpoko jendea turista bezala? Herrian etxean daukan jendea beti etorre izan da, asteburutan, baina beste, turismo, zonaldeko turismoa baita ere. Eta zera Itziar, herritarrentzat zaila izan alda neurriak betetzea eta azkenean sorpresaz iritsi zen pandemia, ezta? Hori da. Neurri asko jarri zizkiguten, konfinamendua egon zen, herrietan igual askatasunera ohituagoak egonez zailagoa da neurri horiek betetzea eta nolakoa izan da? Bai, baina, baita ere diferentzia handia ikusten dut Iruñeko konfinamenduarekin, ez? Azkenean hemengo etxeak askoz ere handiagoak dira, ez? Pisu batean askoz ere handiagoa da. Hemen lorategi txiki bat ez daukana terraza dauka. Orduan, etxean egotekoa ezberdina izan da. Eta gero bestaldetik baita ere, abeltzain ugari dago, eta orduan jendea bai bordetara joaten zela, animaliak zaintzera, ez? Eta, alde horretatik ikusten dut, pixko bat ateraldi gehiago izan ditugu. Flexibleagoa pixko bat izan dela, ez? Bai. Azkenean ez gara pisu txiki batean, ez? Eta zera Itziar, osasun zentroa daukago hemen, zure lantokia, erizain bezala lan egiten duzu hemen. Herriari buruz orokorrean galdetu dizut orain, osasun zentroko lan dinamikaetan nolakoa izan da pandemian zehar? Hori bai aldaketa izugarria izan dela, ez? Hasieran kaos bat izan zen, ez? Momentu batetik bestera guztiak etxean gelditu behar izan ginen, eta osasun aldetik galdu zen, edo, momentuz, ez? Galdu zen presentzialki pazientea ikusteko egoera hori, ez? Gehiago telefonoz hitz egiten hasi ginen, claro, eta COVID-aren kontuarekin informazio murriztua geneukan, ez? Iruñetik esaten ziguten, sintomak zeintzuk ziren, baina eske oso gutxi ezagutzen zen. Orduan, 3 sintoma bakarrik ezagutzen ziren, ez genekien ze tratamentua zeukan, ez geneukan PCR-rik, ez egiteko. Orduan, ziurtasun falta, sentsazioa zen ziurtasun falta. Gero pixko bat aurrerago, PCR-ak iritsi ziren, eta Pirineoko baldintza zen Iruñera jaitsi behar ginela. Orduan, joan behar hori, claro, guretzako... Ordu bat da, azkenean, ordu batiko Iruñera arte, bai. Joan, gainera Iruñera, ez? Hor zegoela kaosa, guztia gainezka, ospitaleak ezin, ez? Eta hori, baina gero hemen hasi ginen PCR-ak egiten, ez? Formakuntza hartu genuen eta PCR-ak hemen egiten hasi ginen, eta aurrera pauso bat izan zen. Bai orduak itxaron behar genituela, ze hemendik Iruñera probak 24 orduero eramaten genituen, eta, klaro, emaitzak ateatzeko, ordu mordoska itxaron behar genuen. Eta, ja aldaketa izan zen antigenoko testak. Etorri zirenean, ja sintomekin etortzen zen bakoitza, edo gutxieneko duda hori, ez? Momentuan, egiten duzu antigeno PCR, tesa, eta badakizu, ez? Argitzen zen kontua. Argitzen zara, bai. Eta hori aurrera pausu izugarria izan zen. Eta zera, Itziar, herritarrengan
somatu zenuten urduritasun asko pandemian zehar, dei asko zenituzten kezka kontsultatzen eta edo nolakoa izan zen esperientzia hori? Bai, ze pandemia momentuan errealitatearez gain, baita ere badago erdi psikosis bat, ez? Guztiak urduritzen gara, eta iruditzen zaigu guk daukagula, ez, sintomak, edo, segurenik hau izango dela, zer gauza COVID-aren sintoma egoera horretan, bai. Eta oso kasu gutxi izan ditugu, nahiko gutxi, jendea oso arduratsua izan da, egia da, eta bai izan direla kasu batzuk hil direla, ez? Hemengo jendea hil dela COVID-arengatik. Baina, bueno, Ibar osoan eta Almiradioan hemen zeudenak 3 izan dira, hildakoak. Orduan, egia da oso jende gutxi iritzi dira azkeneko, ez? Larritasun horretara. Eta orain txertoak jartzen hasi direla eta egoera lasaiagoa nabaritzen duzue osasun zentroan? Bai. Lan kopuruaren aldetik eta... Jendeak kriston gogoa zeukan txertoa jartzeko, bai bat eta bai bestea. Orain askok esaten dute bakarri bat nahi dutela, baina aukera ez badukatenen, bueno, pues hori ez, jarriko dut. Egia da segurtasuna eman digula, eta bai jendea gogo askoekin hartu du. Nabaritzen da herrian ere, animoa hobe dagoela eta jendearen artean. Bai, eta batez ere txertaketa egunetan, jendea eta biztanleria, joaten da gogo askoekin. Pozik joaten dira, eta gero baita ere jendea laguntzera joaten da, bolondrez asko ditugu. Azkenean, jende egun batean txertaketa, txerto pilo bat jarri behar ditugu. Orduan, bolondresak behar ditugu, guztiak ez batera ez joateko alde batetik bestera, orain pasa behar zara, itxaron gelara, 15 minutu itxaron behar dituzu hor, han egon behar da norbait ikusten ez, eta esaten, hemendik 3 astetara bueltatu behar zara ez, eta horretarako bolondrez asko ez behar ditugu, eta jendea etorri da lagundu du pilo bat, vamos. Hori, esan daiteke adibidez pandemiak nolabaiteko elkartasuna handitu duela, herrian esango zenuke, bai? Bai, nabarmenki, kristona, bai konfinamentu garaian, ze laguntza, hemengo agurei ere laguntza pilo bat eskaintzen zieten erosketak egiteko, igual farmaziako zerbait behar baldin bazuten eramateko, momentu guztietan ikusi dugu, bai. Eta zera itxar, galderak egin dizkizut Otsagiko herritar bezala, osasun zentroko langile bezala. Lehen esan didazu kameretatik kanpo, ama izan zinela pasaden apirilan, ez da, pandemia hasi zenean, justu. Beraz, galdetu behar dizut, gogorra izan bazen pandemia hori bizitzea, nolakoa izan zen zuretzat ama izatea pandemiaren justo hasieran? Egia da, nik aurra eduki nuenean, ospitalera joan behar izan ginenean, oso egoera larria zela. Ez egoen inor kaleetan guztia itxita zegoen. Konfinamendua zen, ez da? Konfinamendua, apirilean izan zen, 12an, eta, karo, jende guztia etxean zegoen. Baina baita ere ez genuela zerbitzurik, Iruñean. Ospitalean izan ginen, bakarrik, ni urgentzietara joan nintzen igande batean, eta aste artean ja etxera, ez? Oso bakarrik medikuak sartzen ziren logelan, guk ezin ginen atera, nire Beko eta Mikel ezin zen ez da bazkaltzera joan ahal izan, ze eske guztia itxita zegoen, ez dagoen kafeteriek ez ezer. Eta orduan bai izan zela, egoera bat, joaten ginela, hasi ia aintzina bezala, ez? Gazta bat, bukatitxo batekin, ogi apur bat eta hori jatea, ez? Orduan egoera bai ezberdina eta bestalde batetik bakarri zeuden, ez? Gu 3 egon ginen bakarrik logelan, eta lasaitasun hori, ez? Ez egoen hor jendea etortzen, eta gero hona etorri ginenean, ni oso lasai egon nintzen etxean.
azkenean hemen medikua alboan daukazu, edo zer gauzetarako joan egunean bertan ikusten, edo momentua bertan ere ikusten zaituzte, eta horren aldetik oso lasai, bai. Beraz, eta ze nolako, aurra eduki ondoren nolakoa izan zen konfinamendua, momentu horretatik pasaden urte honetan nolakoa izan da? Lehenengo hilabeteak etxean lasai, ezta? Etxean lasai, ezin duzu beste gautxeikin. Noski, bai. Baina, eta gero ongi eraman dugu. Egia da, hemen mendirateatzen garela egunero, ez? Eta orduan ez dugu izan hor harreman beldur hori, ez? Besteekin harremantzeko beldur hori. Ez da igual irian bezala, ez? Herrian pixka bat lasaiago, ez dagoen beste jende, esan duzun bezala lehen guztiak nolabait ezagutu egiten dituzu, badakizu norekin dauden, norekin ez. Hori da. Hemen biztanleria oso murriztua da, orduan erlazioak baita ere murriztuak dira, ez? Era berean, orduan. Arriskua gutxitzen da. Eta ezagutzen dituzu, beti daude egunero aur berdinekin. Orduan, hori gure alde, jokatu du. Eta zera, Itziar, osasuneko profesional bezala, era positiboan baloratzen duzu orain bizitzen ari garen egoera, txertaketak hasi dira, hobera joango dela egoera uste duzu? Ez dakit, oso zaila da hori esatea, ez? Badirudi, baiet, hobera joango dela, baina egia da, beste zepa batzuk sartzen ari direla eta kontu handiarekin ibili behar garela. Baina, gutxienez, herriko jendea eta esan diazu animatiboagoa ikusten duzula, ez da, giroa hobe dagoela ere? Bai, hemen ja erdi normaltasun batera, iritzi gara, jendea teatzen da, elkartzen zara, distantziakin eta maskarillarekin, baina... Distantzia mantenduta, bai. Hori da garrantzitsua, pixkat normaltasunera bueltatu alizatea gutxinaka. Itziar, hau izan da guztia, mila esker berriz ere elkarrizketa hau eskaintzagatik, ikaragarrizko plazerra izan da, eta oso ondo izan. Plazer bat, mila esker. Kaixo, bai. Kaixo, Pablo naiz, Saloa Telebistakoa. Zer modu, zuri buruz hitz egin dit Itziarrek, bere osabazara, ez bez? Bai, osasunetxea lan egiten du, eritzaina. Etortzen gara, hori, osatek pineko kontatu aldi guztun pixka bat honi buruz, eta? Bai, kontatuko dizu zerbait, eta bez, zeper zantzen duzu. Bai. Hortikan eta pixka bat hitz egiten dugu, Santi. Bale. Zongi? Tokatu zaigu. Bai, eguraldi... Primera. Bueno, Santi, hemen ja lasaiago eserita gaudela, egun eguzkitzu honekin eta hain leku politean, ez da? Dakizun bezala, aurtengu herri programaren gaia da, ea COVID pandemiak zer nolako eragina izan duen herrietako bizitzan. Zu osate kanpineko arduraduna izan da, galdetu nahi dizut ea nola bizi izan duzuen COVID egoera hau. Bai, gure kasuan, azteko itxi behar izan genuen bapatean, egun batetik bestera agindu ziguten izteko eta itxi behar izan genuen. Hori esan duzun bezala, aste zurian barruan geunden, dena prestatuta, adibidez, biltegia hornituz beteta eta etxeratu behar izan genuen, noski. Gogorra izango zen, ez da? Gogorra, noski. Azteko oso gogorra izan zen, eta jaso behar izan genuen. Normalean, aste zuria pandemiarik gabeko urte batean, aste zuria une garrantzitsua da urtean, bai, noski, aste zuria guretzako
badu bere garrantzitsua, urteko emaitzan. Bai, eta zera, Santi, konfinamendu totala egon zen 2 hilabetez edo, baina gero pasa den uda iritsi zen, ezta? Dakidanez, Zaraitzu Ibarrean eta, agian mendiko tokietan eta lan asko egon zen, jende asko joan zelako naturaren gana eta hobekuntza nabaritu zenuten konfinamendu total horretatik pasa den udara? Bai, udan oso ongi lan egin genuen, ongi, beste udetan normalean hemen ongi lan egiten da. Baina pasaden joan den udan ere ongi, agian, normalean abuztuan betetzen da, betea agian ez, baina askoz betea egoten da. Uztailan bai, nabaritu zen jende gehiago, agian uztailan beste urtetan baino lan gehiago egin genuen. Eta agian bai, naturaren lekuan, lotuta lekuetan agian hobe lan egin genuen. Bai, jendea horren bila zetorren. Iritik eskapatzen edo nola baita, ez da natural bilatzen. Eta batez ere agian, lasaitasuna eta natura eta leku horren bila bezala, horren bila. Eta zera, Santi, azkenean, guztiok dakigunez, eta batez ere ostalaritza sektorean neurri asko jarri dira, ez da, itxierak, distantziak, maien arteko distantziak eta guztia. Horrek zailtasun asko jarri dizue zuei lan egiterak orduan? Bai, noski, neurria jarraitu behar izan genuen, noski, ez da oso erosoa neurri horrekin lan egitea, baina, jarraitu behar eta horrela. Bai, dagoen egoerarekin aurrera tira eta ez da besterik eratzen, ez da? Ez da, hori, besterik ez dago beste modutan lan egiteko. Zera, beraz, Santi ez da dinazu, pasaden udan gutxienez, ondo lan egin zen utela, pasaden udatik momentu honetara nolakoa izan da prozesua? Gero, uda pasata, gero, iritsi zen udazkena eta iritsi zen hori Nafarroako mugat itxi zituzten eta geratu ginen bezer hori gabe. Orduan, udazkenak guretzako garai ona da lan egiteko. Jende mordo bat etortzen da irati oianara, modan dago hori iratiko koloreak eta hori, gero eta ospetsuago, eta pasaden urtean ezin genuen aprobetxatu. Mugak itxita daudelako. Eta orain nolakoa da egoera, udaberrian gaude, udagero eta gertuago dago? Orain ere udaberria bertan bera dago. Baina, ezin dugu ezer egin oraindik. Bai, eta uda nola ikusten duzue? Uda, espero dugu, egoera hau konpontzea. Konpontzea eta lan egin uste badigute, lan egingo dugu. Gure asmoa hori da, ongi lan egitea, eta ikusten da erreserbak eta hori ongi doaz. Nik uste dut hori jendea irteteko gogoa daukate. Gogo askorekin, nik uste dagoela jendea irteteko, eta zuek ere lan egiteko gogo askorekin ere. Noski, bai. Guretzako laguntzarik onena da hori, lan egin izatea. Bai, hori da. Eta zera Santi, kanpinari buruz galdetu dizut, baina beste galdera bat ere egin nahi dizut, herriko giroari buruz, ezta? Nola bizi izan da herrian, giro hasieratik ona aldaketa egon dela suposatzen dut? Bai, herrian nik ikusten du da telebistan bezala, beste lekutan bezala. Jendea tristeagoa,
jendea pues, beldurrarekin eta denok hori geratu gara etxean pues, irteteko asmoarekin eta esperantzarekin, baina bitartean jendea pues, tristea. Baina, bueno, ikusi dugunez, herrian bueltatxo bat emanda, jendea orain animatuago dago, ez da? Txertua jartzen ari direla... Jendea ja badu bere esperantza txertuekin, eta ja... Guk denok espero dugu hori, egoera hau konpontzea. Eta zera Santi, zuk pertsonalki konfinamendua edo pandemia nola bizi izan duzu? Konfinamendu total hori kosta egin zitzaizun etxean geratzea? Gu, segurazki gu pisu batean baino erosoagoa edo hobe pasatuko ginen, segurazki. Hemengo etxea handiagoa dira, gu badugu gure lorategia, ni lau seme alaba ditut, familia... Aspertzeko denborarik ez, beraz. Aspertzeko denborarik ez. Eta gainera, oso emazteak esaten du beste momentuan baino hobe. Elkar... Familiarekin egoteko denbora inoiz baino gehiago. Egon ginen eta hori horrela pasatu ginen. Baina etxetik atera gabe, hemen ez dakit, ibiltzeko edo aukerakidik badugu, baina ezen ongi ikusita. Etxetik kanpo batea eta... Etxeko pertsona zara zu edo kalean kanpoan egotea gustatzen zaion pertsona gehiago? Edo bietako erdian? Bietako, etxean oso gustora nago familiarekin, baina niri asko gustatzen zait hori mendira joatea. Hemen daukagun natura honetaz disfrutatzea, ez da? Horregatik etorri ginen ona, natura barruan bizitzera. Eta zera Santi, nabaritu zue, osate kanpinean edo herrian pandemiaren ondorioz kanpoko jende gehiago etortzen dela? Agian herriak eta gehiago baloratzen dituztela orain natura inguruan egonda eta... Bai, nik uste dut hemengo jendea, Nafarroko jendea, Euskal Herriko jendea, agian, normalean, beti prestatzen zuten, agian, bidai luze bat, handi bat, eta ez ziren konturatu, hemen bertan bazegoen leku oso ederra, politak, eta ez dakit, oporrak ongi egoteko oso aproposa direla. Beraz, mezuren bat eman nahi badiezu ikuslei ona etortzeko, ez da? Ez kanpora joateko, baizik eta ezagutzeko hemen daukaten... Hemen gaude, kanpin hau, bai, Otsagabia ondoan, Otsagabia oso herri polita da, oso badu bere zarma berezia Otsagabia, eta hemen irati ertxan gaude, eta oso ongi kokatua gaude. Hemendi txango oso politak daitezke, ez daki, hemendi Zuberoara joateko edo Erronkari ibaira edo, batez ere Iratira edo hemengo Zaraitzu Ibaiako herriak oso polita direla eta oso leku aproposa hori txango politak egiteko eta ongi oso lasai egoteko ere. Ezagutu beharreko tokia da Zaraitzu eta zehatz-mehatz Otsagabia ere. Ezagutzeko, agian hori ez dugu ezagutzen eta oso gertu daukagun tokia polita. Santi, espero dezagun ahalik eta azkarren egoera hobetzea eta espero dut udan hona etortzen banaiz jendez beteta ikustea. Hori espero dugu denok. Egoera hau aldatzea eta konpontzea. Gehiegi ez luzatzea. Santi, plazer ikaragarria izan da, mila esker eta esan bezala munduko sorte onena opa dizuet zuen lanarekin. Eskerrik asko. Mila esker ondo izan, Santi. Bale, berdin.
Kaixo! Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi. Pablo naiz, plazer bat. Berdin. Zer moduz, Mikel, hemen geratu gara, baina nora ekarri nauzu, azaldu pixka bat non gaude. Begira, hau da udaletxeko batzar aretoa, hemen egiten ditugu plenoak, eta bueno, hau da, ikusten duzuenez, daude guztiendako lekua, 7 gara, eta gero idazkaria. Oso udal elegantea, ikusten duenez, Mikel. Bai, kategoria dauka udal honek. Bai, herria ere kategoria dauka. Bai, eta zera, zenbat urte da mazuzu alkate bezala, Mikel, duela zenbat zaude? Ba gutxi, zeren legislatura honetan sartu zen beste bat, emakume bat, sartu zen alkaltesa bezala, eta dimititu egin zuen urrian, eta orduan urritik ona. Urritik zaude. Eta zer moduz, gustora edo? Bai, bueno, gustora. Lan asko txagi bezalako herri batean edo? Ez nuen nahi alkate izaten, baina tokatu zait. Tokatu zaizu, ezta? Eta bueno, bai, ongi, badu denbora, nola nagoen jubilatua, pues badu denbora, eta bueno. Lan asko udalean edo? Bai, asko. Bai, ez? Bai, ari gara proiektu batzuk aurrera ematen, eta horretan gaude, haber egiten ditugu gauza berriak, despopulazioarekin bukatzeko, eta hori da, gure nahia. Ba, bueno, Mikel, jakin guzun bezala, aurtengo herriz herri programaren gaia da, pandemiak, COVID madarikatuaren pandemia honek, herrietako bizitzan zenolako eragina izan duen. Beraz, iruditzen bazaizu, orain udala ezagutu dugula, bere untziaten gara pixka bat, herri harakutsi eta pixka bat hitz egiten dugu, Mikel? Oso ongi. Bai, zuretzetik. Vale, bueno. Zenbat pertsona zaudete udalean lan egiten, Mikel? Bueno, 7 zinegotzitani, osea 7 zinegotzitazu. Eta gero, hau da, auxiliar administratibo eta idazkaria. Bai. Bueno, gero guazilla ere. Pollita udala, elegantea esan duanez, bai. Igual, hemen kanpoaina distantzia mantenduta, maskarilla kendezakegu, Mikel? Oso ongi. Bai. Epa, ba. Kaixo, egunon. Nora eramango nauzu, Mikel, ba? Bueltatxo bat ematera zer erakutsiko gidazu? Begira, adibidez, bueno, hau da udaletxea eta aurten erosi dugu etxe hori. Erosi du udalak etxe hori? Erosi du udalak eta hori da, bueno, Pirineoan dagoen etxe berezi bat, badu dena lehen bezala, sukaldea, lehengo sukaldea, eta dena oso ongi mantendua. Eta nahi duguna da, hori alde batetik museoantzeko bat egin, eta gero kultura etxea, edo, bueno, zerbait kultura egiteko barruan, ez? Turismorako eta hemengo jendearako, eta hori da azken... Azken proiektua, eskuartean daukazuen azken proiektua. Bai, hemen badude, etorri behar dira Emauseko traperoak, eta dena dago, baina begiraz etxea. Nahiko, senyor. Zeuka, jardina hora. Hemen dago, ikuilua, baina lehengoa, bada pasadun bat. Lehen zegoen bezala. Ostras. Hau da pasadun bat. Orain dena dago desordenatua, baina... Eta goian dago sukalde bat, baina lehengo sukalde ez dakit ikusi duzuen nolako zen. Nahi duzu ikusi? Bai. Bale, mira, hemen dago patio. Jode, tu. Pasada, hemen egiteko zerbait kultural edo... Ostra, hemen daukazu etxoko bat. Etxe hau ere, da, hau eta hau dena. Mira, oberena, osea, politena da sukaldea, Bueno, hau ikuilua, bai, eta sukaldea oso polita da. Mendikan? Mira, mendik, ireki duten ate hau. Bueno, hau zegoen dena dekoratua, orain ari gara dena inventariatzen. Pasada, hemen logela bat. 10 logela daude. 10 logela. Hau da pasadon bat. Eta batez ere politena sukaldea. Bai dela esentzia, Bai. Hau da, la leche. A ber, ikus da, eske badago pizka bat. Hau da? Mira, a ber. Hau dena, ateratzen zen zapaira. Eta orduan horregatik mantentzen zen zura oso ongi. Kearekin zua, zura oso ongi mantentzen da, ez? Baina... superpolita. Eta hori da beste etxebizitza bat, reformatu? Hori da berria. Hori da, anexo bat eta hori jarri zuten sukalde berria.
Ez que da, izugarri handia, txau, Begiratzen ari nintzen hau, eta ikusi dut hau esan, hostia. Bolita, ez da? Osea, tximenea antzekoa hau edo nola? Tximenea baten antzekoa da, kea, kanporateratzeko. Bai, hau da tximenea, hemen egiten zuten zua, hemendik ateratzen da, kea, eta holako tximeneak egiten ziren lehen. Horrelakoa ziren, Infrastruktura, tximenea bat Pirineoan, eta gelditzen da, gutxi, eta orduan esaten du, jo, eske hau da, museo bat egiteko, museo antzeko bat egiteko, Primeran. Zeba, guazen kanpora ya, Mikel? Bueno, pues... Oso polita etxea, bai, zugarrizkoa. Bai. Oso polita. Pues hau, hemen duguna. Bueno, zaten izun bezala, lehen itziarrekin egon gara, osasun zentroko erizainarekin. Bai. Eta kontatu dugu pixka, ja, txertoak direla eta edo pixka bat egoera hobera doala. COVID-aren asuntoarekin jendea positiboago dagoela eta guzti, baina nola bizi izan du... Hora, egon. Zuk nahi duzun tokira, Mikel. Ze nolako eragina izan du pandemiak, herriko bizitzan? Bueno, pandemian izan zen gogorra hasieran, zeren hemen badugu residentzia bat, ez? Zahar egoitza, eta orduan bagenuen beldurra sartzeko virusa hor. Eta orduan hemengo medikuak egin zuen plan bat, gurekin batera, eta egin zuena zen pixka bat residentzia barruan kortafugoz egin. Eta orduan balidoak direnak, atera ziren hortik eta sartu ziren hemengo hotelean. Horrela egin zen barrera bat, eta bueno... Banaketa antzeko bat, ez da? Oso ongi atera zen dena, ez zen sartu virusa residentzian, eta bueno, hori izan zen egin genuen lehenengo gauza. Eta gero, bueno, pues pandemia edo konfinamendu osoa egin zenean, pues hori bai izan zela oso gogorra. Alde batetik, bueno, pues hemen bizi gara mendian, eta ezin atera. Ez genuen ulertzen nola ezin zela atera mendiz, ez dago arazorik. Claro, zer egin zuten, pues, kafe denontzat. Hemen eta Iruñan Berdin neurri berdinak, ez da? Orduan hori bai zela nahiko fuerte. Gero, bueno, pues hemen egiten genuena zen, bueno, tristezia ikusten zen, eta bueno, jartzen genuen musika pixka bat arratsaldero. Jende animatzeko, ez da? Udaletxean jartzen genuen megafonia, eta orduan herri osoan jendea eskatzen zituen abestiak, eta ordu erdi batean ematen genuen. Eta gero bestaldetik, bueno, batzuk ateratzen ziren mendira, nahiz eta lege izan, etxe ondoan, eta hori seguro. Eta horrela, bizi ginen bat horietan jende gutxi, oso triste, eta gero ja ireki zenean, pixka bat ireki zenean, baina, klaro, Nafarroa konfinatua zegoenez, pues hemen jende pillo, hasieran batez ere, etorri zen, eta batez ere autokarabanekin. Ze kanpoko jendea edo turistak, bai? Bai, turistak, baina, bueno, Nafarroako turistak, ailegatu ziren, baina pillo bat, ez? Ba, klaro, horrek sortu zuen arazoa. Autokarabanekin, dena autokarabana eta kamionetas beterik, bai hemen Erronkarin, Aezkoan eta baiara guztietan. Eta hortik aurrera plantatzen ari gara, zer egin turismo horrekin, hori, turismo oso baliagarria da, ez? Baina ez ditugu infrastrukturak oraindik prestatua. Orduan ari gara, pixka bat, nola moldatu gai hori. Nik uste dut hori mendialde osoan ari dela gertatzen, bai Baztanen hemen edo Pirineoan, ez? Bueno, gero bestaldetik pandemiak egin zuena zen, bueno, pues jende Iruñan bizitzen batzuk, diren batzuk, etorri ziren pandemia pasatzera ona. Eta orduan ikusten zen alde batetik... Jende gehiago agian, ez da? Herriko jende gehiago. Eta nik uste dut, bikoteren bat gelditu dela, igual jubilatuak, eta gelditu dira hemen ja urte osoan, ez? Gero bestaldetik, bueno, pues esaten dute, ez, pandemiak ekartzen duela gauza ona herrientzat, ez? Bada, pues, etorriko dela jendea, aldatzen dela txipa, teletrabajo, eta... Ez dakit, hori ematen du... Ez da inbestekoa agian, zure ustez? Hasieran ematen du oso polita, baina gero, zer gertatzen da, pues, asko kostatzen da aldatzea, ez? Eta gero bestaldetik hemen baditugu beste arazo batzuk. Norbait etorri nahi badu, ez dago hemen etxe bizitzarik,
alokatzeko. Etxebizitza librerik, ez. Eta orduan hori da arazorik nagusiena, ez? Hori orain Nafarroatik ari gara lantzen. Nasubintzakin egiten dituzte pisu batzuk alokatzeko. Eta gero, bueno, hemen prest gaude jendea etortzeko, ez? Bai. Ari gara prestatzen, bueno, denborarekin, pues, bulego batzuk, telelana egiteko, eta, bueno, hori da gure asmoa, pues, aprobetsatzea filoi hori, ez? Dakit egia izango den, baina hemen bizi gara oso ongi, orduan ikuste du pandemia garaian bizi daiteke hemen, eta horrek, bueno, erakusten du zen nolako bizitza den herrikoa, ez? Igual jendeak ere gehiago baloratzen du pandemia gertatu denetik, ez da, herrietako bizitza eta natura gertu izatea. Bai, hemen ikusten zenean telebistan jendeak kirola egiten zuela, ez? Orain arte ez, eta deno. Bueno, pues hemen badugu kirola egiteko lekurik hoberena, ez, mendia. Bai, hori da. Hori. Haitzen du pixka bat, ezakit nondik hortik edo mendik, Mikel, zuk esateuzun tokira. Zera galdetu nahi nizugun orain, Mikel. Claro, pandemiaren ondorioz, ez da bakarrik gaixotasuna berez, baizik eta horrek ekarri dituen gauza guztiak. Esate baterako ostalaritzaren itxiera. Ostalaritzaren itxieraren kasuan eta komertzioen itxieraren kasuan, Otsagiko udalak zenolako neurri hartu ditu pixka bat komertzio horiek sustatzeko, laguntzeko? Bueno, hemen, komertzio igual ez du hainbeste sufritu, baina ostalaritza ez, hemen egin duguna izan da, alde batetik eskatu zuten terrazak handitzea, hori bai, arazori gabe, eman diegu, eta beste aldetik, zenbait tasa edo zerga kendu diegu garai horretan, ez? Adibidez, zaborren tasa eta bar. Pixka bat errazteko, ez da, arazo guztia. Ez da asko, baina, gutxienez laguntza txiki bada, ez? Eta gero hemen gertatzen dena, esaten dutenean terrazak eta hemen negua da negua. Bai. Eta nahiz eta terrazak izan, neguan ezin egon, ez? Horan ikusten dut alde horretatik sufritu dutela nahiko, ez? Bai. Eta zera, zuk pertsonalki, Mikel, pandemia hau nola bizi izan duzu? Ondo eraman zenuen, klaro, ez da berdina hasieran konfinamendu totala, ez da, orain egoera pixka bat hobe dago, nolakoa izan da, nola bizi izan duzu zuk egoera guztia urte hau? Personalki, ez dut hainbeste sufritu pandemia, sufritu bai, baina ez naiz konfinatua azken finean, zenen egunero atera... Zulanean zeuden, ez da? Udaletxera edo gainera egiten genituen bilerak, astero, bai medikuarekin eta egiten zen batzorde bat eta pixka bat jarraitzeko, ez? Orduan alde horretatik, ongi gero, guraldi hona egiten zuen, eskapadikaren bat egiten nuen mendira, ez? Etxe ondoan eta... Eta zera, Mikel, udalean lan kopuru aldetik nabaritu duzue pandemiaren ondorioz, lan gehiago eduki duzuela? Pandemiaren bitartean ez, eta pandemiaren ondorioz, igual gauza batzuk atzeratuta gelditu zirenak, batean sartu dira, baina ez da inbeste nabaritu udaletxean. Eta zera, Mikel, herritarrak nola ikusten dituzu oraintxe bertan? Suposatzen dut haien herriko giroan ere bilakaera nolabaitekoa izan dela, ez da? Orain txertoekin ere nolabait jendea positiboago dagoela eta nola ikusi dituzu Otsagiko herritarrak eta nola ikusten dituzu momentu honetan? Nik uste dut hemen jendea oso importatu dela, ez? Alde guztietatik, hasieratik, jendea jartzen zuen, egin genuen kanpaina bat, etxe aurrean dispensador eta zenbait neurri oso ongi. Gero orain, nik uste du jendea ohituratzen ari dela... Bizimodu honetara nola baita. Bizimodu honetara, eta ez dakit hona den hori. Elkarrekin ikustea oso ongi dago, ez? Eta, ikustu jendea baditu gogoa ateratzeko, batez ere, eguraldi hona izateko, gaur bezalako eguna. Egun hona tokotu zaigu Otsagira etortzeko gaur. Horrela atera daiteke jendea, ikusten da jendea eta pixka bat alegria eta terrazak eta bar, ez? Eta nik uste du, denok sufritu dugula, eta barrutik sufritu duguna hor dago, ez? Atera behar dugu hori. Guretzat geratzen da, eta... Gainera jende heldua, hemen zahar asko dago edo, jende heldu asko, eta horiek, izan dute kontu handia eta etxetik atera gabe, zaila izan. Beldurra nabari zen herrian pandemiaren hasieran eta nabaria zen sentimendu hori orokortua zegoen edo? Bazen momentu bat, nik uste momentu batean denok genukan beldur pixkat, ez? Hasieran bazen como zientzia fikzion, baina
Gero jaizatzen... Izten hasieran zer dago, ezta? Gero beldurra, pues bai, beldur pizkat, gero ja normaltasuna sartu zen, eta ja denok ikusten genuen, baina bai, hasieran bai. Sartzen ginenean denda batea, dena arbia eta kontuz. Psikosi orokortu horrekin nola bai, hori izan zen, bai, momentu batean. Baina, bueno, esan beharra daukat lehen, turismo bulegoko Patriziarekin bueltatxo bat ematen nengoen, eta herriko emakume bat ikusi, eta kontent ikusiko, ez da? Esan digu ja, datorren astean edo, bigarren txertoa jasoko dela, eta esan du, arazorik ez, ja gauzako bera doaz, ez da? Nabari da orain jendea pozago dagoela eta... Nabari da, gainera hemen, nola, bueno, adinekoa gara denok, ez? Nik uste 70 urtetik gora, ja denok izan dugu ja edo txerto bat edo biak, ez? Orduan ja, bai, pixka bat lasaitasuna ikusten da. Eta orduan, bueno, nik uste dut hemen oso ongi ematen dugula asunto hau. Bakunazioa gainera kaso gutxi izan dira hemen ere. Eta, bueno, hasieran pixka bat deurra jendea etortzen zenean, Iruñatik nola zegoen nahin... Ez etorri, ez? Ona, pues hori, ez etortzeko. Baina, claro, normal, Iruñakoak ere nahi zuten eta normala da, ez? Eta, zera, Mikel, elkartasuna ere nolabait nabaritu da herrian pandemiaren ondorioz eta? Ez da, hasieran bai zeren jendea parte hartzen zuen gauza guztietan, baina gero entzuten genuen denok mezu hori, pandemiak ekarriko du hoberena, eta nik uste dut hori dela, ez da, bueltatu da betikora, ez dut nabaritu hobekuntzaren bat, ez dituzte. Eta, bueno, ja, Mikel, bukatzeko galdetu nahi ziutea, ze mezu emango zenieke Otsagiko herritarrei, ez da, orain gauzako bera doazela iruditzen duela, pixka bat eusteko eta esperantza dagoela jakinarazteko, ez da? Bai, ni alde batetik zoriondu behar dugu hemengo jendea zen oso ongi portatu da, baita gazteak ere, noski. Eta gero, bueno, hemendik aurrera, izateko ilusioa, bueltatzen gara lehen bai lehen, ez? Badakigu aurten ez ditugula festarik izanen, baina, bueno, izango dugu iaz, baino ez dakit, alaitasun pizka bat gehiago, ez? Urban, bueno, bezua da, aurrera jateko kontuzekin, noski. Animatzeko jendea ere, Otsagi bezain herri polit batera etortzera eta Zaraitzu bizitatzera, ez da? Bai, hori da. Mikel, ikaragarrizko plazerra izan da zurekin hitz egitea eta zurekin herria ikustea, mila esker eta oso ondo izan. Zuri. Bai. Bueno, eskerrik asko. Kaixo, egunon. Kaixo. Rakelen bila nabil. Bai, ni naiz. Zuzara? Kaixo, Rakel. Zer moduz? Pablo naiz. Xaloak, aposten naizu ezagutzea. Oso, ongi berdin. Zera, Rakel, hemen geratu gara eta ez dakit nora etorri naizen, azalduko idazu pixka bat ea non gauden zure lantokiari buruz eta... Venga, bai, pues hemen, bueno, justo orain turismo bulegoan gaude, vale? Otxagabiako turismo bulegoan, eta hor parean daukaguna, eta gero, 2 solairu gorago, eta ere, badauzkagu natur interpretazio zentroa, vale? Orduan, hemen pixka bat, bueno, turismoaren aldetik kontatzen dizkiegu etortzen diren bisitantei pixka bat, ze egin dezaketen, ze aukerak daukaten, ez bakarri gure baiaran baizik eta ondoko baiaretan ere, pixka bat ikusteko, eta gero aukera badaukate baita ere natur interpretazio zentroa pixka bat bisitatzeko. Eta hor, bueno, oso erreiz, hemen pasatze dugu eta badaukagu zonaldeko maketa bat pixka bat kokatzeko non gauden, eta hor, txakatze dituzu botoiak eta, bueno, pizten dira argiak. Interaktiboa da. Bai, hor pixka bat, orain COVID-aren asuntoarekin pixka bat zailagoa da, zela eman behar ratu guztien, baina, bueno. Gero, lehenengo solairuan badauzkagu pixka bat panel informatiboak eta hor kontatze dizkigute flora, fauna eta baita ere bizi jarduerak, hemengoak betidanikoak diren bizi jarduerak. Eta ikusi dezakegu baita ere irati nola aldatzen den 4 urtarotan. Eta gero ja, bigarren solairuan badaukagu erakusketa txiki bat, pixka bat hemen lanabesak, ze lanabesak erabiltzen ziren, eta gero baita ere iratiko dokumental bat. Eta bueno, horrela. Bueno, Rakel, turismo bulegoan egonda, zer iruditzen zaizu herrian zehar pixka bat eramaten banauzu eta hitz egiten jarraitzen badugu? Primera, horrela zautzen duzu, oso. Hori da, guazen ba. A ber, jarriko dut igual. Kenduko dut hau, bale? Bai.
pixka bat herritik joateko. Egun hona tokatu zaigu gaur Otxagi bisitatzeko. Bai, eta gainera lehenengo orain dela egun batzuk ez zuela horren beste guztirik egiten, Así que ekarri Ez da hemen, ez da Iruñan, bai. Bueno, maskarilla kenduko dut orain distantzia mantenduta. Venga. Nora goa, Raquel? Nora eramango gaituzu? Bueno, pues gu beti esaten dugu azkenean, herrieko alde zaharrenekoa bai hau dela, baina egia da igual, zentro historiko pixka bat gehiago izan daitekela beste partea. Orduan igual, bagoaz handik aruntza, vale? Bai. Venga. Zera, Raquel, bueno, lehen esan dizugun bezala, aurtengo herri programako gaia zera da. Ea pandemiak, COVID-aren pandemiak herrietako bizitzan nola eragin duen. Beraz, zu Otxagikoa izan da, turismo bulegoan lan eginda, galdetzen dizut. Zenolako eragina izan du Otxagiko biztanleriarengan pandemia madarikatu honek? Hombre, pues asko, gainera hemen oso bizitza soziala daramago, azkenean egunero beti, bueno, ez dakitzen bat aldiz agurtze duzun jendea, erratu guztian zaude jendearekin topatzen. Pertsona berdinak gainera. Hori da, pertsona berdina agurtu dezakezu 8 aldiz egunean, lasai asko. Baina, bueno, asko, porque hori da, osea, guztion arteko elkarbizitza egite dugu asko, eta azkenean topatzen zara kalean, topatzen zara tabernetan, ohitura asko daukagu baita ere etxeetara igotzeko, orduan, pues igual ezakitze eskatu behar dio bizilagunari, bueno, pues hartu eta igotzen naiz. Orduan, karo, guzti hau hasi zenean, oso arraroa izan zen, azkenean ikusten zenuen jendea igual, pasatzen, erosketa egitera eta agurtu nahi zenuen, baina netzenekin agurtu altzenuen edo ez, bazen pixka bat. Agian, hirietan baino gogorrago agian, ez da? Hurbiltasun, herrietan dagoen hurbiltasun honengatik esaten diazula. Bai, azkenean igual egia da hirietan individualago bizi garela, ez? Orduan, bueno, pues hori ez harreman hori, igual COVID-arekin bai ikusten zenuen gauza ezberdin batzuk, baina ez harreman hori ja mantentzen zen. Hemen, batzutan etzenekien, esketzenekien ez da, ze distantzia. Ez da zer egin, ez da, bai. Topatzen zinen, eta batean, en plan, oso gertu nagoela, edo... Ezin da horrela gurtu egin behar da, bai, gauzak, eta karo, hemen ez gara, igual, pixka bat elkartzen zarela zure adineko jendearekin, eske elkartzen zara, txikietatik, jende helduenara, orduan, karo. Jende gutxiago egon da, azkenean guztien elkartzen zara. Eta helduenekin baita ere beldur gehiago, orduan, txikiak helduenekin, etzenekien ez da ere nola harremanatu, oso ongi, porque azkenean aitone amona batek ezin du bere biloba hartu, bazen pixka bat ordena eta kaleetan ematen ziren gauzak ziren, orduan, bueno, pixka bat arraro. Eta orain pixka bat hobetu da egoera hori? Bai, orain hobetu da, hemen egia da txertaketak oso ondo dijoazte, eta 70 urtetik orakoak jadenak txertatutak daude, gero baita ere 60 eta 65 artekoak ere, eta orduan, bueno, pixka lasaiago ikusten dugu gauza. Gutxiago, segurtasun gehiago, eta... Bai, gero ikusi dugu baita ere, nahiz eta kasuak egon, bueno, batzuk igual bai izan direla pixka bat zailagoak eta egon direla pixka bat desgraziak hor, baina, bueno, ez dira asko izan, osea, ez ginen asko kutsatzen batera. Orduan, bueno, azkenean, nik ez dakit igual izan den baita ere ohitu garela, normaltasun berri honetara, edo... Hori esan diguzte dut, Santi, osate kanpinikoa izan dela, azkenean mundu guztia ohitu behar izan dela egoera berri honetara, ez da besterik eratzen, ez da? Bai, orduan, bueno, gutxitzen zoaz, mantentzen, oraindik gauzak eta hola, baina bai egia da, hemen guretzako oso zaila izan da, azkenean neurriak hartzen ziren hiri handietan. Orduan, herri txikietara aplikatu behar izatea, neurri horiek, bazen oso zaila, azkenean. Orduan, bueno. Hori esan digu jende asko, ez da, egian okindegira joan alizatea, baina goian daukasun mendira debekatuta egotea eta jatea, ez da? Hori da. Edo gero, tabernak, esaten ziguten baita ere, bai, tabernak terrazak, hemen egon gara urtarrilean, karo, terrazak, baina lurra zapaltzen. Hemen goa negua ez da Iruñako neguaren berdina. Hori da, edo norbaitek esaten zigun ez, baina neske hartu dezakete bazkaria eta eraman Portxe batetara, baina neske bagaude 3 gradu 0 azpitik. Orduan, klaro, pixka bat zaila, bai. Nolabait igual uste guztu herrietatik
ez dela hainbesteko igual ulermena egon eta beste mota bateko neurriak jarri beharko liratekeela hiriarekin alderatuta edo? Bai. Hau COVID-aren kasuan eta kasu guztietan, Osea, azkenean herri txikietan bizitza ez da berdina, hiri batetan bezala, eta sartzen gaituzte neurri guztietarako hiri bat izango bagina bezala. Eta ezin dira neurri berdinak hartu. Azkenean panorama ezberdina da, dauzkagun klimatologia ezberdina da, jendea ezberdina da, bizimodua batez ere ezberdina da. Hori da, orduan beste neurri batzuk hartu behar dira. Nik ulertzu zaila dela, eta gainera harrapatu gaituen moduan harrapatuta. Baina, bueno, pixka bat hor, kontzientzia txiki hori izateko, ez Zaraitzun, ez Pirineoan baizik eta herri txiki guztietan, neurri ezberdinak hartu behar direla. Hori bai, kontzientzia hartu behar dugula pixka gehiago. Baina, bueno, egoera ja hobera doa. Bai, lehen esan diot ezakit nori, emakume bat ikusi dut hemen eta superpozik zegoen esan du txertoaren dosi bat jaso duela, eta ez dakit aste batean edo bigarrena jasoko duela, horrela besarkatzen zegoen beste emakumea, ja dena ondo dago bezala, ez da? Nabaritzen alda giroa ere postasun handiagokoa dela, konparatuta igual... Bai, hemen, karo, beldurra asko genukan, hasiera batetatik beldurra asko genukan, ze oso biztanle gutxi gara, eta biztanle horien kopuru handi bat jende heldua da. Orduan esaten genuen, eske ezin da sartu, egin behar dugu alduguna eta ezin duguna sartzeko, porque sartzen baldin bada, eske geratzen gara, baiara erdia, baino gutxiagorekin. Orduan, karo, eta gero txagabian, genukan, badaukagu zaharre egoitza baita ere. Orduan, esaten genuen, ezin da sartu. Orduan, esfortzu asko jarri genituen horre txartzeko, eta orain ja, ikusi da gure helduak gutxienez, txertatutak daudela, eta hola, bueno, azkenean, baitoko liberazioa izan da, eta dena ongi pasa dela, zaregoitzan ez da sartu, ongi mantendu da, gero helduek baita ere gutxik hartu dute, orduan, bueno, ikuste duzu beste modu batean, eta ja baita ere beste gunean komentatzen ziguten Zaregoitzakoek, porque, karo, beraiek atera izan ziren, gu baino askoz geroago, azkenean, badukate jardin handi bat eta hola, baino ezin ziren kalera atera besteokin, eta beste gunean komentatzen ziguten, guretzako poza jendea ikustea, baino jendearentzako baita ere, nola hartzen gintuen, ez dela denbora ikusi gabe. Eguzkia ateratzen ari da, nola baita, gaur metaforikoki ere. Bai, eta orduan, bueno, hobeto, baita ere pixkanaka igual, ezagutzen goaz, ez, pixka nola jokatu dezakegun, eta, bueno, badirudi pixka bat norantzago beragoa zela, orduan, bai, pozik, baita ere ikusten dugu, eski kanpaina guretzako izan da baita ere oso garrantzitsua. Azkenean, bazirudien ezer ezin zela egin, eta, bueno, joaten gara ikusten, helduak hori, ateratzen direla normaltasunarekin. Eski kanpaina baita ere, dijoala aurrera garatu dela, eta oso ongi garatu dela, eta ez dela inon arazorik egon. Orduan, bueno, lehengo normaltasuneko apurroiek hartzen goazenez, nik uste, goazela arnasa hartzen pixka bat. Pixka bat ikasten ere, urte baino gehiago dara magu horan, ez da, modu baten edo bestean nolabit egin alizateko. Orain denok COVID-19 ongi hauzkatzen du. Bai, lehen etzekien inork. COVID-an eta denetari. Zera, Raquel, iturri baten bila nabil. Esan diate zenbait iturri zahar daudela hemendik, baina hori azaldu baino lehen ze daukagu hemendik, hau udala dela uste dut. Bueno, bai, hori da, hemen udaletxea daukagu, udaletxean ikusi dezakegu hor Baiarako armarria, hemen ez dauzkagu herrietako armarririk, baizik eta Baiara guztiaren zakoa da armarri bat, eta da Otsoa eta Bildotx bat dauka ahoan hartuta. Orduan, Otsoa horrek esan nahi du, bai abeltzantza badakigu gaur egun ere kriston garrantzia daukago gure baiaretan, baina Otsoak baita ere irudikatzen digun ze garrantzia zeukaten hemen Otsoek. Eta betianik esaten da ez, Otsagabia dela Otsoen kabiatik datorrela, bai. Eta Otso asko zeuden, baina gero hasi ziren eizatzen, eitza Otsoen buruak oso ongi ordaintzen ziren, orduan, akatu zituzten guztiak. Baina, zeuden, eta hori ikusi dezakegu armarria bai. Pollita udala gainera, Mikel alkatearekin egon gara lehen, eta barrutik ere elegantea daudala. Utzi dute elegante, hori modernizatu dute gainera, eta oso elegante utzi dute. Telebista ikaragarria jarri dute hori. Bai, hori da Netflix ikusten eta. Zen, ondi jarraitzen dugu, Raquel, jarraitzen dugu hemendik eta ikusiko dugu, bai. Eta zera galdetu behar nizun, Raquel, zuk turismo bulegoan lan eginda, suposatzen dut, klaro, pandemiak batez ere edo efektu gehien izan duen arloenetako bat izan daiteke turismoa, ez da? Bai. Nolakoa izan da hemen eduki duen efektua pandemiak? Gogorra eta ondia. Azkenean hemen jende asko turismotik bizi da, edo bizi gara,
eta orduan oso zaila izan da. Bueno, lehenengo pixka bat zulermena, denoi bezala. Niri tokatu zitzen, justo, konfinatu gintuzten egunean, baita ere, reportai bat egiten ari ginen, Otxagabiako kaleetatik. Osea, gaur espero dut justo izatea beste kontrakoa. Baina hori, ailegatu ginen turismo bulegora eta Nafar gobernutik deitu gintuzen, itxi turismo bulegoa eta natura interpretazio zentroa joan zaitezte etxera eta esango dizuegu abertze gertatzen den. Ze gertatzen ari da zeundeten, ez da? Hori da, eta guk esaten genuen, baina ze gertatzen ari da, ez? Orduan, bueno, ja hurrengo asteetan, ja dena itxita, karo, alokairuak baita ere, langileak eta hola baita ere zeuden, eta ez genekien nola jokatu, orduan, bueno, ja ez da, dena itxita, eta oso gogorra izan zen. Azkenean, telelana guztiontzako, eta ere, baina... Telelan famatua, bilaketazen famatua pandemian zean. Bai, telelana, baina, karo, hemen, eta gutxienez Otxagabian badaukagu konektibitate nahiko ona. Otxagabia ezkaro ze azkenean herri hauetan, baina Baiarako beko herrietan, oso konektibitate txarra daukate, badaude herriak itzale batetan ez daukate za koberturarik, orduan oso zaila zen guzti hori kudeatzea. Eta gero, karo, ikusten genuen, bueno, guztio bezala ez, ikusten genuen aurrera zijoala, eta orduan turismoarentzako, kriston mina. Azkenean baita ere, ateratzen utzi zigutenean, ez genekien nola bueltatu behar ginen, ze kondiziotan, jendeak etorriko zen edo ez, eta, bueno, naiz eta hilabete horiek oso gogorrak izan guztiontzako, batez ere landa etxeetarako, tabernetzako, horiek oso gogorrak izan ziren. Baina, bueno, gero poza handiz hartu genuen gutxienez, udan jendea berriz ere, bai, jendea etorri zen, eta oso ongi, azkenean gu egia da, herri txikiak izan da eta mendi asko izan da, badauzkaguna, dena daukaguna da, espazio asko, guztiontzak, orduan, pues bueno, igual beste kasu batzuetan, horren beste despoblazioaren inguruko horren beste kejatzen ginela, pues orain, bueno, batean, hori da, ongi etorri zaigu. Nabari da pandemiaren ondorioz jendea igual gehiago etortzen dela herrietara, herriak bisitatzera, natura eta gehiago baloratzen dutela? Naturaren aldetik, bai, eta baita ere beste turismo mota. Osea, azkenean furgonetak eta autokarabanak izan dira pila bat, eta gero baita ere, beste momentu batzuetan igual, hondartzarazi joan jendea, orain, aukeratu baita ere, mendira etortzea. Ezin zuelako beste leku batzuetara joan, beldurragatik edo gertutasunagatik. Orduan, bai somatzen genuen, betianiko turismotik aparteko zerbait jasotzen ari genuela eta iristen ari zela. Eta, bueno, hala ere oso ongi, bai egon direla momentu batzuk, igual, zonalde batzuk igual bete direnak, lehen bete ziren zonaldeak, baita ere, kudeatzeko planik ez zeuzkaten zonaldeak, baita ere, porque inoiz ez zute behar izan, orduan ikusten genuen, jendea pilatzen zela leku horietan. Eta gero nik uste, sentsazioa izan dela, Pasaen urdan izan zela, jende asko zegoela, baina baita ere, ez genituen kontutan hartzen, adibidez, dendetan aforoak zeudela, tabernetan ere. Orduan, pilatzen ginen, hor kolak zeuden... Bai, gutxiago zeuden agian, baina guztiak beteta. Hori da, orduan sentsazioa bai izan da hori, baina gero gudatuak begiratzen eta hola, turismo bulegoan, ez da beste urte eta baino jende gehiago egon. Bai, igual izan dela sentsazioa, eta baita ere, genera mala, 3 hilabete etxean etxetik ezin atera, eta gero Nafarroatik ezin atera, eta udan irek izan pixka gehiago, orduan ikuste, arrapatu gintuela, pixka bat en plan de, hala, zenba jende, baina, bueno, zen betianiko jendea. Baina, bai, jendeak oso ongi erantzun du, eta herri txikietara etortzen ari da, eta mendira, eta poste naiz. Ongi. Zera, ze gehiago erakutsiko diguzu hemendik, Raquel? Begira, hemen ondoan, ikusten dituzue kaleak nolakoak diren, denak arrizkoak, hau Pirineoetako bailara, eta oso aman komuna daukagu, hau da elurrantzako, batez ere, porque neguetan elur asko egiten zuenean eta duenean, orain gutxiago egiten du, baina egiten duenean, azkenean bai asko erosoagoa dela, harrietatik ibiltzea ez errepidetik baino. Azkenean errepidean eta hola, eta egiten dira izotz plakak, eta hemen, pixka bat gehiago eusten du. Eta, lehen baita ere animalientzako zen harri hauek hobeto beraiek ibiltzeko. Herri guztian zehar daude mota honetako harriak, ez da? Bai, herri guztian zehar, hor daude pisuak eta hola, ja berriek egin zirela eta horrez, baina bestean, bai, eta zaila mantentzea.
Baina, bueno, esentzia mantentzen da honekin ere, eta oso polita da. Eta, begira, igual, buelta ematen dugu hemendik, bai, hori ikusi nahi nuen. Zure kide Patriziak esan dit ikusi behar nuela iturriei famatu hau. Begira, hau da, lehen Otxagabian, zeuden iturri ezberdinak jendea etxean ura etzeukanean, eta orduan, zijoazten iturrietara ura hartzera. Hau zen herriko iturri bat. Hau da Nabarro etxea eta hau zen iturri bat. Eta hartzen zuten ura, begira. Bai. Zer da hori, Raquel? Claro, hauek igual ez dituzu ikusitak, ez? Hauek hemen deitzen dira erradak. Erradak. Bale? Bai, eta honekin hartzen zen ura hemen beti. Hauek eramaten ziren hemen goian, buruan, jartzen zituzten, eta, bueno, ura beteta, ura bete eta gero etxera. Eta hauekin eramaten ziren, beti. Hauek egiteko hemen ez ziren materialak, baina uste Irunberrin egiten zituztela. Baina zaraitzukoak dira tipikoak hau? Pirineotakoak dira, nik uste, bai, azkenean hemen alfareria ez da ere etzen ematen, orduan, olako tramankuloak pentsatzen zituzten ura eramateko. Bai, dena oso pentsatuta zeukaten. Ikusten dut. Baina nobeto orain, bai. Eta, bueno, hemen badago baita ere, lehen egiten zen, eta espero dut egin ahal izatea baita ere, abuztuko azken asteburu horretan, Horipean izeneko festa bat egiten da. Eta horretan, bueno, mundu guztia bueltatzen gara, orain dela 100 urte izango balitz egun normal batetara. Errekan jartzen dira hor garbitzen eta, bai. Bai, animaliak ateratzen dira. Bertako taloak probatu ditut nik, bai. Gira, bai, hori, izaten da, 1900 da, 21 tokatuko zen arte honetan, egun normal bat. Orduan denok jazten gara, orain dela 100 urte bezala, eta 100 urteko bizitza normala egiten da. Orduan ikusten dituzu, jendeak olako erradeekin baita ere ura hartzen. Eta, bueno, polita da. Bai. Hombre hartzen zaituztet, etortzera. Kontuan hartzen dugu, etorriko gara, bai. Bai, bueno, hemen ikuste duzu, sarreretan sartzen garela eta ateratzen garela. Bai, ikuste du, ni ez nintzen sartu nahi, badaz bada ere, baino... Nahi dugun bezala, bai. Herri txikia izan da, konfidantza dago, ez da? Azkenean denok ezagutzen gara, eta, bueno, hau gainera, bai egia da oso sarrerak jendeak zaintze ditu asko baita ere, eta gustatzen zaio pixka sarreretan, jartzea, erakusteko dauzkagun lanabesak edo lako gauzak, eta politak dira. Etxeko sarrera, baino etxearen nolabait, etxea igual barrutik aurkezpena, no? Etxearen aurkezpena da nolabait esateko. Eta nortasuna baita ere, bai, azkenean, abeltzainak izandakoak, seguraski, topatuko duzula sarreretan, tzintzarri horietako handi bat, transhumantzea egiteko eramaten zituztenak, edo hemen basoetan lan egiten zutena, igual tronzadora bat, edo lako gauzak, bai, jendeak erakusten ditu bere lanabesak. Eta zer esan barizun, Raquel, bukatzen joateko, zuk turismoan lan eginda eta Otxagikoa izan da ere, lehen esan dugun bezala, jendea gutxienez giroan positibotasuna nabaritzen da, ezta? Nola ikusten duzu zuk egoera? Turismoaren arloan uda ondo ikusten duzue, aurre ikuspen ona egiten duzue, edo... Bai, nik uste hori dela, azkenean gu herri txikiak izan da eta jende asko izan da, ez dugula arazo askorik izango. Pentsatzen dut jendea gaudela pixka bat distantzia sozialari eusteko momentu horretan, eta hemen aukera hori dago. Orduan, nik uste turismoaren aldetik ongi joango garela, espero dut, uda honetan baita ere jende asko etortzea, bisitan. Eta pixka bat, orain badaukagu baita ere aukera, turismo hori kontzientziatzeko pixka bat turismo sostenible hori egiteko, ez? Igual, denok etorri behar gara mendira, denok sartu behar gara mendian eta herri txikietan, baina baita ere denok elkar bizi behar dugu. Pixka bat, erantzunkizunarekin ere. Guk esfortzu egin behar dugu eta etorkinak, espero dugu baita ere. Eta, Santiko, Sateko kanpineko Santik esan digulen ere, hasi behar dela jendea baloratzen hemen daukagunaz, ezta? Jende askotan kanpora jaten dela eta Nafarroan bertan
Otxagi eta Zaraitzu Ibarra bezalako leku polietak dauzkagu deskubritzeaz oraindik, ezta? Bai, aurten ikuste somatu gula eta poza asko mandigu baita ere, Erriberako jende asko igo dela, Nafarroatik, bai, igual, klaro, ez gara horren gertu geratzen, azkenean puntu batzuetatik bi ordutara egongo garela. Punta bat bestea, batzutan, bai. Eta bueno, aurten bai jaso ditugula Erriberako, bueno, pues jende asko eta hori esaten zizuna, ez? Ai, jode, pues igual nik inoiz izan da hemen eta ez polita edo... Pandemia bat etorri behar, hona etortzeko, bai, beste hori gertatu zaigu berdina. Azkenean, Nafarroatik mugitzeko, pues bueno, bai, igual, pues hori, iparraldeko jendeak, sakanakoak, bazandarrak, ultzamako jendea, bueno, pues igual gure artean mugitzen gara gehiago, baina egia da guri baita ere Erriberara jeistea, kosta egiten zaigula. Baina, bueno, haiek bezala etorri direla guk ere ikasi behar dugu agian bertara joaten, ez da? Bai, eta balorean jartzea. Nafarroako lekuak hori balorean jartzea. Egia da, eta gero hemen adibidez arrakasta handia daukala udazkena, udazkena bezain polita udaberria dela. Baita ere, eta pasaren urtean adibidez kulturismoaren arloan bidaltzen genituen igual argazkiak, naiz eta udaberria bizi ezin izan basoetan edo mendietan, gure hartzaiek eta gure abeltzainek bidaltzi zizkiguten argazkiak eta guk bidaltzen genituen. Bai, oso polita zen, azkenean ikusten zenituen pagoak nola hasten ziren azitzen, pixka loreak nola hasten ziren baita ere. Zuek ezin ikusi eta haiek bidali, ez? Eta hori da, eta beraiek bidali, eta polita zen baita ere, orduan hori balorean jartzen. Elkartasuna, ez da? Bai, hori da, azken finean, elkartasunan abian jartzea. Garrantzitsuena. Raquel, mila esker berriz ere elkarrizketa eskaintzagatik eta herri hain polita erakusteagatik, eta esan bezala munduko zorte handiena opa dizuegu zuen laborearekin eta herri honekin. Bale, esker mila zuei eta hemen egon gara, etarako. Espero dugu goiz berriz ere elkar ikustea. Bale, bueno, Raquel, mila esker. Aio, ondo izan. Agur. Otxagiko biztanleain jatorrak ezagututa, amaiera ematen diogu gaurko programari. Ikaragarrizko plazerra izan da, Otxagi, bere kaleak, bere bazterrak, baina batez ere bere jendea ezagutzea. Beraz, besterik gabe, aio eta hurrengo saioan ikusiko gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.